Giza eskubideen egunaren atarian Etxeratek zenbait gauza salatu ditu ETAko presoen egoeraz. Arkaitz Bellonen heriotza adibidez, autobus bat eta kutxa automatiko bat erretzeagatik 13 urteko gartzela zigorra betetzera kondenatu eta otsailean Andaluziako espetxean hil zen gaztearen kasua. Bestalde, gaixotasun larriak izan arren aske uzten ez dituzten presoak 9 direla aipatzen du txostenak. Ibon Fernandez Iradi, Ibon Iparragirre eta Aitzol Gogortza kasu. Kode penalak ezartzen dituen eskubideak ez direla errespetatzen azpimarratu dute. Dispertsioak eta inkomunikazioak ere ondorio latzak eragin dituztela gogorarazi dute. Frantzian kondena betetzen ari diren presoak Espainiaratzeko ituna sinatu dutela dirudi. Europako akordio bat baliatuz, presoak espainiaratu eta akordio horretarako espirituari tranpa egiteko. Tranpa. Akordio horrek presoak euren hizkuntza, kultura eta gizartera gerturatzea du helburu, baina zein da Espainiaren asmoa presoak espainiaratzearekin? Asteazkenean Etxeratek legebiltzarrean alderdi politikoengana joko du. 473 presoen egoeraren berri eman nahi die alderdiei eta Iñigo Urkullu lehendakariarekin ere hitzordua eskatu dute. ETAko presoei aplikatzen zaien salbuespen politikarekin amaitu dadin eskatu du Etxeratek.